Leku baten koordenada geografikoak ezagutzen baldin baditugu eta kokatu nahi baldin badugu Google Earthen, egin behar duguna da hemengo leietia honetan tekleatu lehenengo latitudea eta gero longitudea. Adibidez, kasu honetan daukagun graduak, gero minutuak eta amaitzeko segunduak. Noski, esan behar dugu, ia latitudea den iparraldekoa edo hegoaldekoa. Horretarako, erabiltzen dugu, iparraldekoa, hau da, N. Gero, jarraian, aipatu behar ditugu, zein den longitudea. Beti, hasieran, graduak ipini behar dugu, gero minutuak eta amaitzeko segunduak. Eta noski, esan behar dugu, ia longitudea mendebaldekoa edo ekialdekoa denean. Kasu honetan, W sakatzen dugu mendebaldekoa adierazteko. Behin eginda, ematen dugu lupatzuari eta Google Earthek bidaliko digu aipatutako puntura. Eta orain hemen ikusten duzuenez, Santurtziko Karmengo amaren posizioa da. Ez ahaztu, ez da beharrezkoa gradoak edo minutuak edo segunduaren ikurrak sartzea hemen.